Nik indet baso bat, dala, bi katu eta bi untxi eta bi pertsona eta zubaitz bat. Nik indet piztina bat, eta ordenadoreak eta komunak. Nik indet etxe bat, eta dela hemen bi pertsona. Nik indet etxe bat, ezin izan detena bukatu, baina gauzak egin nahi dizkiotena jarri. Nik indet dordoka batzuk eta xagu batzuk azte. Nik indet bi etxe eta piztinak indet. Nile ganen naiz, indizuet, zalditegi bat, indet zaldi txuri bat eta marroia eta pertsona bat. Kaixo, ni Naia Garcia naiz, eta etxe bat indet, maia, piztina, txakurra, pertsona, eta hemen dago logela bat, ez da oso ikusten, baina logela bat dago, eta barrutikan indiot sukaldea, eta sala, eta barrun beste pertsona bat dago. Kaixo, nik indet etxe bat, hemen daude kuadro batzuk piztina eta ohe bat, hemen dago piztina, mai bat eta aulki bat, eta bi palmera. Kaixo, ni Oia naiz, eta indet frontoia bat, txapaki, eta jazta. Kaixo, ni Aiana naiz, indet mai bat, arsenitzan etxeakin, barrutik do sukaldea eta sofa bat, da azpitik oia teatzu zaio, amendo zea bat bezala, piztina baten antzeko zubi batekin, piztina hamaka eta sombrilla eta zea bat, palmera bat. Kaixo, ni Oliver naiz, eta indet etxe bat, arbolakin, baratza, txakurra, etxeakin, pertsona bat, aukila eta zila, eta ez da ikusten, baina hemen piztina bat.